Olatz Camino Euskaldun Txapelketako junior garailea lehenengo urteko izan da, maila oso eman da urte osoan. Bai, nola? Maila oso eman duzula urte osoan. Bai, urte honetan oso maila ona egin dut eta nago gero eta hobeto egiten lasterketak. Denboraldia luzea izango zen imaginatzet, baina mailota defendatzea lortu duzu. Konten nola juntara denboraldia? Pauso, beti entrenatzen ondo eta al final entrenatzen baduzu, gero gauza onak ateratzen dira. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko.